Augsburgeko futbol taldeak Alemaniako lehenengo mailan jokatzen du. 2009an inauguratu zuten estadio berria, eta itxuraz beste futbol estadioen antzekoa da. Baina itxuraz bakarrik. Planifikazio fasean gure buruari galdetu genion ea nolako estadioa nahi genuen. Gai nagusietako bat, karbono isuriak eta energia eraginkortasuna izan ziren. Zalantzarik gabe, estadio batek energia asko behar du funtzionamenduan jartzeko. Hemen, neguan, elurra denean, lurpeko berogailu sistema bat piztu behar izaten dute partiduaren aurretik. Estadio zaharrean ere bagenuen lurrazpiko berogailu sistema bat. Eta neguan 10.000 litro erregai gastatzen genuen partidu bakarrean. Energia galera ikaragarria da. Klubarentzat gastu itzela, eta gainera karbono dioxidoa tonaka isurtzen da. Baina horiek aspaldiko kontuak dira. Augsburgen estadio berriaren berokuntza sistema bero punpetan oinarritzen da, eta lehendabizi lurrazpiko ura erabiltzen du. Eskura dugun lurrazpiko ura 8-10 gradura egon ohi da. Horrela, beroa erausten dugu lurrazpitik. Lehendabizi lurrazpiko uraz baliatzen gara. Nahikoa ez bada, ondoren, bero ponpa piztu eta berotu egiten dugu 30 gradura, belar gaineko lurra urtzeko. Sistema hau elektrizitate berdearekin dabil, eta etxeetan erabiltzeko ere prestatu dute. 100 tona CO2 emisio saihesten ditu eta energia aurrezten laguntzen du. Hasierako inbertsioa handiagoa den arren, klubari onurak ekarriko dizkio, irudi onaz gain. Oraintxe bertan onura ekonomikoak ez dira ikusten, epe luzerako kontu bat delako, baina hurrengo urteetan lehiakorra dela ikusiko da, energiaren prezioak gora egiten jarraitzen badu. Augsburg futbol taldeko agintariak antza ohartu dira, energia berriztagarrien abantailez. Eta ez dira bakarrak, Sisi Müller iritzi berekoa da, abantaila ekonomikoa ere badela uste du. Horregatik, Sisik enpresa bat sortu zuen Bruselan 2012an. Konturatu nintzen berriztagarrietako proiektuei geroz eta gehiago kostatzen zitzaiela finantziazioa lortzea bankuetatik eta gobernuetatik, baina Europan esku pribatuetan diru asko dago. Crowdfunding webgune bat jarri zuen martxan, online plataforma bat, non edonork proiektu batean zuzenean inbertitu dezakeen dirua. Webguneak proiektu berde txikiak batera finantzatzeko aukera eskaintzen du. Adibidez, eskola baten teilatuko eguzki panelen instalazioa. 3 arlotan dihardugu orain, eguzki energia, eolikoa eta efizientzia energetikoa. Proiektuak oso txikiak dira eta irabaziak ere bai, baina inbertsoreak arrisku txikia du eta erraz aurre ikusten da. Sistema oso sinplea da. Webgunean aukeratutako proiektuaren eta haren promotoren informazio guztia dago. Eta interesa duenak minutu gutxian egin dezake inbertsioa. Alemanian hasi ginen, zenbaki absolututan merkaturik handiena da, baina Europa osora zabaltzeko helburua dugu. Asmoa da, hurrengo 5 urteetan, bankuen benetako alternatiba bat eskaintzea. Azpiegitura berde egokientzat zuzeneko inbertsioen iturri sendoa izatea. Helburua denok irabazten ateratzea izango litzateke. Keinu txikiekin aurrerapen handiak egitea. Baina badira denen onerako izan daitezkeen ekimen handiak ere. Eta horren adibide, Kanariar uharteetako El Hierroko hau. Rebekak 18 urte ditu, eta bertako musika erritmoen zale amorratua da. Bere aizpa eta gurasoak bezalaxe, ingurumenaren babesak kezkatzen du. Gure buruaren jabe izango omen gara, energia gutxiago erabiliko dugu, eta ondorioz diru gutxiago gastatuko dugu. Uste dut instalazioa ona dela munduarentzat eta gu guztiontzat.
Rebekak aipatu duen instalazioak iraultza ekarri dio Elierrori eta elierrotarrei. Ia 12.000 lagun bizi dira Elierron. Paraje natural aparta da eta uharte osoa UNESCOren biosferaren erreserba da. Dena dela, bertakoak beti kezkatu izan ditu energiak. Izan ere, uharteko elektrizitate kontsumoaren 40% itsasoko ura gezatzeko erabiltzen dute. Elektrizitatea ekoizteko gasoila erabili izan dute eta urtero 6.000 tona erregai inportatu behar izaten dute. Sistema honekin burujabeak izango gara. Horregatik nahi dugu energia berriztagarriekin asetu uharteko beharrak. Azkeneko ukituak egin dituzte Corona del Viento martxan jartzeko. Instalazio hidroeoliko berri bat da. 5 aerosorgailuk uharteko beharretarako elektrizitatea ekoizten dute. Eta aldi berean, punpa bat elikatzen dute, ura 100 gora metroko garaierara igotzen duena. Elierroko beharrak asetzeko beste haize ez dagoenean, jauzi hidrauliko bat egingo dugu, eta turbinekin ekoitziko dugu energia. Ura, maldan behera, biltegi batera iristen da, eta handik berriz gora punpatzen da. Sistema honen bidez, energia potentziala biltegiratzen da. Goiko biltegiak bateria lanak egiten ditu, eta behin eta berriz kargatu dezakegu. Ez da iraungitzen, erreserbak adina iraungo du. Sistema hau aparta da Elierrorako eta baita munduko beste uhartetarako ere. Tamalez, proiektua erdizka gelditu da oraingoz. Ura gezatzeko instalazioa ere Corona del Vienton ateratako energiarekin elikatu nahi baitzuten. Orain arteko inbertsioa handia izan den arren, espero dute laizter hasiko direla instalazioari etekin ateratzen.